Bidezko merkataritza da merkataritza alternatibo bat, gaur egun existitzen den merkataritzan onduan. Ez da inongo karidadia, ze hemen ez dugu produktua saltzean lortutako dirua inoa bidaltzen. Animatzen ez, danok animatzen zaituztet denda ezautzea eta bidezko merkataritzako produktua kontsumitzea. Oso kalidade honeko produktua dialako, ekologikuak dialako, eta hoxe, erosten naizeanean, naizealako ziurtatzen, denak errespetuz tratatzen nahi diala.